Eta gaurkoan, komentatu dugun moduan, eztabaida sutsua eta pilpilan dagoen gai baten inguruan hitz eginen dugu, Maite Iturre politologoarekin, arratsaldeon eta ongi etorri, Maite. Arratsaldeon, mila esker gonbidatzeagatik. Azenolako zalaparta, ez? Kataluniarekin uste dut titularra asko emanen dituela gai honek eman ditu orain arte, eta hemendik aurrera ere emanen ditu, ezta? Ez dakigu nolakoak. Baina badira urteak, ez? Katalunian, orain agian gehiago kristalizatzen ari den, edo pilpilian dagoen egoera lantzen ari dela, edo egozten ari dela. Eta azken egunetako gertakari guztiek zalantzari gabe, ez bakarrik estatu mailako lerroburuetara eraman, baizik eta nazioarte mailara eraman dute gaia, ez. Aurrekariak pixka bat ezagutzeko, badakigu oraintxe bertan piztu dela, ez, eta lehertarazi dela guztia inoiz baino gehiago. Baina honek badu iraganen historia bat, ez? Mugarri asko daude, ez, baina igual labur-labur errateko lehenengo kontuak izan ziren 10 urte inguru, Katalunian egin zen autonomia estatutuaren berritze bat. Berritze hori erreferendumean bozkatu zen, onartu zen, beharrezkoa zen bezala Katalunian, eta gero Madrilen behar zen hori onartzea. Madrilen garai horretan PPk abiatu zuen kanpaina bat estatutuaren kontra, zenbait kontu zirela eta hizkuntzarena, nazio izaera aitortzearena eta bat. Eta azkenean, auzitegi konstituzionalera ere eraman zuten, eta bueltatu ziotena katalaniarrei ez zen izan beraiek parlamentuan eta gero erreferendumean onartutako estatutua, baizik eta estatutu moztu bat, nolabait errateko, ez? Zuzendu bat, Madrildik zuzendua. Hori gehi katalanieraren irakaskuntzaren kontrako hainbat ekinbide egon zirenak Madrilen, izan ziren nolabait agian hasiera, ez, honen guztiaren hasiera, eta urtetan, 10 urte hauetan zehar, joan etorri askorekin, baina nolabait, Espainiarekiko desafekzioa, edo desatxekimendua handitzen joan da, eta hori kristalizatzen joan da autodeterminazio edo erabakitzeko eskubidearen aldeko mugimendu batean. 2014an, azken urte guztietan, diadan beraien aberri egunean nolabait errateko, manifestazio jendetsuak izan dira, gizarte zibila oso aktibatuta dago, ez da bakarrik politikarien kontua, badira elkarte batzuk, Asamblea Nazional Katalana eta Unión Kultural bereziki implantazio handia dutenak lurraldean, eta asko mugitzen ari direnak, eta diada jendetsu horiek antolatu dituztenak, eta, duela urte batzuk egin zen kontsulta zabal bat, independentziaren gaiaren inguruan, horren ondorioz egon ziren hainbat kargu politikoa izan zirenak epaituak, inhabilitatuak, isunak dituztenak, eta, azken hauteskundetan, hauteskunde autonomikoak, nolabait planteatu zen, hori, subirautzaren gaiari... Indarrei ematea. Irten bide bat, ez? Bilatu behar zela ataka horretarako irten bide bat. Hor gehiengo, erreferendumaren aldeko gehiengoa eta independentziaren aldeko gehiengo bat nagusitu zen parlamentean, eta azken aldean egin zutena izan zen, lantzen joatea horretarako pausoak, ez? Igual orain justu irailean ikasturtearen hasieran izan da nolabait importantena, parlamentuan, Kataluniako parlamentuan onartu zituztenean bi lege. Bata, erreferenduma egin ahal izateko, urriak batean, horretarako deialdia egiten zuen legea eta xehetasunak finkatzen zituena, eta bertze bat deitzen diotena transitoriedade legea, hau da, lege bat nun hipotetikoki erreferendumean baietza irabazten badu, lege horrek arautzen du, edo erraten du nola eginen zen transitoriedade hori, hau da, Espainiar ordenamendu juridikotik kanpo gelditzea. Kataluniako berezko ordenamendu juridikoa egiterako bidea, ez? Tartean, ze legeak egonen ziren aplikagarri eta hori guztia, ez?
Eta, berehala Madrilgo gobernuak auzitegi konstituzionala aurrera eraman zuen, auzitegi konstituzionalak erabaki zuen suspenditzea lege horiek. Beraz, askotan ere entzuten dugu referendum ilegala dela, ez? Ilegala oraindik ez da erran. Azteko, ilegala ez da ilegala, izanen zen konstituzioaren kontrakoa, asko jota, baina hori oraindik ere ez dago erabakita. Daguna da, auzitegi konstituzionalaren agindu bat suspenditzeko erreferenduma eta ondorengoak, bai? Eta horren aurrean, Katalunian gobernuak eta jende asko ulertzen dute beraien parlamentuak duela subiranotasuna, hau da, azkenean, beraien parlamentuak, beraien herritarrek bozkatu zutela, eta hortaz, parlamentuak onartutako legeak ezin dituela hori zintzilik edo stand-by utzi auzitegi konstituzionalean. Eta horrera segitzen dute. Eta horrera segitzen honetan, gertatzen dira azken egunetan ikusi ditugun gertakariak, ez? Agindu judizial eskazu batzuetan, bertze batzuetan ez dago ainargi horrela izan denik, Guardia Zibila sartzen Generalitateko hainbat departamentutan, hainbat atxiloketa, atxilotutako batzuk momentuz eskatu dituzte, bertze batzuk oraindik daude, habeas corpusa aukatu zaie, eta bitartean milaka eta milaka pertsona, eta hori uste dut dela azpimarragarriena, atera dira kalera, espontaneoki, nolabait, saretan, deialdiari erantzunez, baina atera dira kalera, astegun batean, eguerdian, 40.000 lagun. Sustengu emateko beraien instituzioei. Eta hori da pixket oso laburbilduta kronologia, baina gauza bunditz daude hor tartean, ez dut aipatu, baina garrantzitsua ere bada, erreferendumerako deialdia arautzen duen legea onartu zenean, Kataluniako alkaten gehiengo zabal bat, ia 180ak, adierazi zuen, babesa ematen zutela, eta beraiek jarriko zituztela, beren lokalak, ohi bezala, bozkatu ahal izateko, jendea, betiko tokitan bozkatzeko. Eta fiskaltzak alkate horien guztien kontrako kereila jarri du. 700 eta piko alkate, kereilatuta, eta ja, epaitegietara joaten ari direnak, orduan, badaude, gauza batzuk, noski, bateroikoak ez direnak, eta gero gertatzen ari dena ere, da, Kataluniako autonomiaren de factozko suspensio bat. Dio de facto, hainbat departamentutan sartu izana, kontu ekonomikoak blokatu izanarekin, funtsean Espainiako gobernua interbenitzen ari da autonomia. Baina interbenitzeko autonomia edo bertan bera usteko konstituzioa arautzen du prozedura zein den, bada artikulu bat, 158, hor jartzen du, eta gainera, izan behar da proposamen hori senatura eraman behar da, boskatu bada prozedura bat, eso bera luzea, baina bada prozedura, eta prozedura hori ez da eman, ez da egin, eta praktikan, agindu politikoen ondorioz, gertatzen ari da alako suspensio edo eten bat autonomiako funtzionamendua. Beraz, oraintxe bertan, Espainiar gobernuak egiten duen guztia, beraiek jarraitu beharko luketen prozesu hori ez, aipatu duzun hori ere ez dute egin. Hori da asko, eta, ni ez naiz legelaria, baina legelari askok ere azpimarratzen dutenak. Eta ez bakarrik legelari katalaniarrak, estatu mailan asko ere kezkatuta daude, ze azkenean aurre egiteko arazoari azteko. Ezaio aurre egin alde politikotik, elkarrizketatik edo negoziaketatik, baizik eta alde judizialetik, eta alde judizial horretan ala hola. Hau da, gauza batzuk erabiliz, baina modu makur batez, edo, aipatzen dugun bezala, kasu honetan autonomiaren interbentzio horretan, ito nahian, zezkinean hori da itotzeko, ekonomikoki generalitat, ez dira, betetzen ari, printzipioz egon beharko ziren gutxieneko pausoak, ez? Eztabaidatzeko estatu mailan, ea egokia zen, ez zen egokia, edo dena dela. Eta orduan horregatik egoera, salbuespenezkoa da zentzu guztietan.
erreferendumari dagokionez aipatu duzu, Espainiar estatuak lehenengo momentutik esaten du ilegala dela. Ez? Ilegala izateko zer egin behar da, edo ze epaiketa mota... Bueno, momentuz, gobernua desberdindu behar da, ez? Auzitegi konstituzionalera eramaten dute legea konstituzioaren kontrakoa dela. Orduan, hori ez dute hori erraten ilegala dela, baizik eta konstituzioaren kontra, eta hori da tokatzen dena. Baina gero diskurtso politikoetan eta elkarrizketetan erraten dute ilegala. Bai, eta ez da gauza bera. Ematen du berdina, baina ez da berdina. Ez da berdina. Gainera, bueno, Espainian bai egon zen garai batean kode penalean eta guzti zigor kodian erreferendumak antolatzearena, hori, delitu bezala. Hori izan zen Aznarren garaian onartutako aldaketa bat, garai horretan Ibarretxe plana hor zegoelako bolo-bolo eta horren aurrean, baina hori gero bertan bera gelditu zen. Orduan, erreferenduma antolatzea berez ez da ilegala. Ez da delitu bat, ez da hori, zigor kodian jasota dagoen zerbait. Bertze gauza bat da, horrekin lotuta egon daitezken delituak, eta horiek dira praktikan, entzuten baditugu berriak aipatzen direnak, ez? Prebarikazioa, desobedientzia, funts publikoen erabilera txarra, bueno. Baina funtsean, azkenean, nire iritziz ez gara supera galdu behar kontu juridikoetan. Hemen azkenean da kontu politiko bat, dago arazo bat duela hainbat urte. Duela 3 urte edo, izan zenean azaroak 9ko bozketa hori, kontsulta hori, niko goratzen dut, Rajoyk eta bere gobernukoek erraten zuten, horiek zirela kimeraz, ensoñaziones, ematen zuen dena zela Artur... Utopia bat. Bai, utopia eta Artur Masen kontua, ez? Ematen zuen Artur Mas, orduko Generalitateko presidentearen harrika da, bai, errateko zela, eta hori bakarrik zela, eta ez zijoa zela inora, eta hori pasatuko zitzaiela, ez? Zukar bat balitz bezala, edo... Hau da, ukazio bat, errealitatearen ukazio bat, eta ukazio hori segitu du, eta orain, ja, azken momentuan, uste dut konturatu direla, egoera benetakoa dela, eta azaroak 9 hori errepikatzera zijoala garantia gehiagorekin, hau da, parlamentuko legeak sustengatuta, parlamentuan parlamentua, beti ere Katalunia zari naiz, gehiengo zabal bat erreferendum horren alde, eta horrek sortzen zuen egoera zail bat. Eta, ez dakit nik, benetan den ezin ikusia, itxikeria, edo ez dakit zer den, baina ia da, Pepeko gobernua ez dela gai izaten ari aurre egiteko politikoki. Ez dakit hori. Zaila da, ez? Ea ez diren gai ikusteko, edo ikusten duten arazoa, baina ez dute maniobra marginik ja beraiek ere sortutako diskurtsoagatik. Baina, desde luego, jotzen ari dira metodo zaharretara, nolabait errateko, errepresiora, jazarpenera, saiatzeko gelditzen, eta lortzen ari diren erantzuna kontrakoa da. Ikusten duguna da, egunez egun, herri guztitan, sartzen direnean ere imprimategietan, ja izaten ari da, pixkat, erokeria, jendea elkartzen da modu paketxu batean, eta oso kontu zabala dela, ez dela, ez Artur Mas, ez parlamentua, dela milioika jende, egonen dira ados ez daudenak, baina, diot, ados ez daudenak, igual, independentziaren ideiarekin, baina gertatzen ari denaren aurrean, nik uste dut guztiak, edo ia guztiek, humiliazio bezala bizitzen ari direla. Eta orduan, horren aurrean... Ari igual kontrako efektua, ez? Bai, bederen bozkatzearen aldeko gogo hori indartzea. Gero bozkatuko dute baietz edo ezetz, ez? Baina nolabait oinarrizko eskubide politiko hori ikaritu alizatea. Lehenago egon gara pixkat komentatzen, ez? Eta gainera aipatu duzu antzinako politika dagoen errepresioari gogorarazten duela, ez? Pixka bat egoera honek aipatzen dugu Erdi Aroan, ez? Edo duela mende pila bat ejertzitoa bialtzen zuten, ez? Eta errebolta bat zapaltzen zuten. Gaur egun pixka bat
antzeko zerbait gertatu da, baina, bueno, ezpatari gabe beharrean, pistolekin, ez? Bai, bueno, eta ez, hain urrutira joan, eta gu ez genuen bizi Frankoren garaia eta transizioa adinagatik, baina hor, alako, kaletan, ez, bildu den, alako manifestaldetan, edo konzentrazio espontaneetan bildu den jende asko, heldua da, eta haiek erraten dute, hau da, Frankoren garaiko bereziki azken urteak, ez, jendea hasi zen animatzen, kalera ateratzen, bizitzen genuen, eta revival hori, ez, hori atzera buelta hori, keskagarria da oro har, baina, klaro, 2017ko Europako herrialde batean, are keskagarriagoa, ez? Ematen du pixka bat, demokraziaren oso ikuspuntu desberdinak daudela esan dezakegu Espainiar estatuan, ez? Batzuk demokraziaren izenean egiten dute hau, adibidez, Espainiar estatuaren kasuan, ez? Eta Kataluniako jendeak, guztiz ikuspuntu ezberdina dauka, ez? Erabakitze eskubidearik eta demokratiko baten moduan ikusten da. Bai, hor nolabait nik uste dut ikusten azkenean daudela nolabait bi kontzeptu, ez? Nagusi, mai gainean, demokrazia eta legalitatea. Eta Madrildik erraten da, ez du legalitatea betetzen, legalitatearen kontra doa, eta legalitatea da demokraziaren oinarria eta demokraziaren funtsa eta adierazpidea. Eta bertze batzuk erraten dute, katalanek erraten dute, baina lehendabizi da demokrazia, lehendabizi da jendeak erabaki ahal izatea zer, eta zer horrek eginen du legalitatea. Legalitatea ez dago demokraziaren gainetik. Legeak aldatzen dira, ez? Horregatik, demokrazia, nolabait, edo demokraziaren bitartez legalitatea aldatu alda. Demokrazia da funtseskoena. Legalitatea, noski, garai guztietan egon da legalitatea. Frankoren erregimenean ere egon zen legalitate bat. Horrek ez zuen erran nahi demokratikoa zenik, baina legalitatea egon zen. Bazeuden bere kodiak, legeak, eta hori. Hor dago eztabaida, ez, nolabait, batzuek egiten dute, ez, legalitatearen kontra doa, orduan demokraziaren kontra zoazte. Eta bertzek erraten dute, ez, hemen lehendabizi da demokrazia, eta legalitatea ez baldin bada momentu honetan ajustatzen oinarrizko demokrazia horrekin, moldatu beharko da, baina lehendabizikoa da herriaren, edo herritarren nahia, ez? Eta hor dago eztabaida, pentsatzen badugu, saiatzen bagara, ez, laburbiltzen azkenean zer dago lehendabizi. Eta hemen, planteatzen ari direna da, hori, bozkatu ahal izatea erabakitzeko, hau da, bozkatu ahal izatea legalitatea izaten, hau da, badena izaten jarraitzeko edo aldatzeko. Eta bertzek erraten dute, ez, legalitatek ez dizue usten bozkatzen. Edo momentuz ez dizue usten bozkatzen. Orduan, hor bakoitzak ez bere ikuspuntua izanen du gaiaren inguruan, baina hoxe hor azkenean tentsio hori, ez? Badakigu hemen Euskal Herrian ere, kasu oso antzeko ere bizi izan dugula, beste detaile oso ezberdinekin. Hala ere, ez dakit, pixka bat zeintzuk izan daitezke herria hainbeste kalera ateratzeko arrazoiak, ez? Hor pixka bat badira arrazoi batzuk batez ere mugiarazi dutenak jendea hainbeste, ez? Eta lehertarazi dutena baduela ja urte batzuk. Nik uste dut hori, ibilbidea dela funtsezkoa, hau jendea mobilizatzeko ohitura hori nolabait errateko, ze ja ohitura bilakatzen ari zaie, hainbat urtetan, azken urtetan garatzen joan den zerbait, erraten genuen bezala gizarte zibilaren aktibazioa. Elkarte edo asamblea, batzaroien bitartez, ez, orduan herri bakoitzean, baziren espazioak, erabakitzeko eskubidearen aldekoak, edo argi eta garbi independentistak, ez, baina hori bazegon orduan, azkenean, orain ikusten duguna da horren kristalizazioa, jendea ja nolabait badu egina giharra, ez, ja ohituta dago pixket kalera ateratzen oso modu baketsu batean, eta hori nabaritzen da. Nabaritzen da, erran dut gobernuak, beraien gobernuak, Generalitatek ere hartzen dituen erabakitan, badakate jende milaka edo milioika pertsona gibelea. Eta hori nabaritzen da.
Nabaritzen da, ikusten dugu, irudietan, ez da soberaoikoa, gobernu batek izatea gibelian horren bertze jendea. Normalean, edo bederen gu hemen Euskal Herritik askotan ikusten dugu kontrakoa, manifestazioak kontrara, edo konzentrazioak kontrara. Ez, errateko, segitu aurrera, segitu. Eta, ikusiko dugu, zaila da, jakitea nola joanen diren gauzak, baina niri ematen didan antza da nahiko geldiezina dela. Zakit nola izanen diren kontuak, baina nola baitere ni konbentzituta nago bozkatuko dutela. Gero horren aurreko ondorioak, nazioarte mailan, Espainia mailan, eta dena inkognitan handia da, ez? Egunetik egunera, baina jendeak bere ganatu du idei hori. Eta hori, zaila da kentzeko. Nazioarte mailaren iritzia pentsatzen dut oso garrantzitsua dela, ez? Honetarako. Osa, esan nahi dut, Espainia barruan azkenean badakigu nahi dutena eginen dutela. Baina gero nazioarte mailak duen iritzia pentsatzen dute gatazka honetan ez izanen dela oso garrantzitsua. Bai, nazioarte mailan, klaro, azkenean gainontz nazioarte maila erraten dugunean, ari gara bertze estatu batzuen inguruan. Eta zaila da estatu bat, zaila edo, ez da ohikoa, estatu bat, sartzea sobera iritzi ematera bertze estatu baten barne kontuen inguruan. Badaude kasu batzuk, Junckerrek hitz egin zuen, ez, honi buruz? Bai, pixket ez, baina pentsatzen nintzen bertze kasu batzuk, adibidez, Venezuelarekin, ez, mundu guztia erraten duela, baietz, ongi egiten duten, badaude alako kasu batzuk, baina normalean, diplomazian eta, direnean barne gaiak, erraten dute, hori da, honetan Espainiako barne gaia, eta gu ez gara sartu behar, ez dakitzea. Baina ja, azken egunetako irudiekin eta, hasieran komentatzen genuen bezala, nazioarteko edabideetara indar handiago zatera da, gaia, kazetariak hasi dira ere interpelatzen, galderak egiten, hori, batzorde Europarrari, Junckerri, edo bertze, agintari batzuei, noski, zaila da aldez aurretik inor argi eta garbi erratea, bai, gu gaude ados, Katalanek bozkatzearekin. Uste dut bakarrik egin duela Nicola Sturgeon, Eskoziako presidentea, baina beraiek berriki bela urte batzuk izan zuten beren aukera, kasu horretan paktatu izan zen, erresuma batuak paktatu zuen, baina uste dut hori dela kasu bakarra argi eta garbi erran duena. Normalean alako kontuak eta estatu bat banatzen denean, edo independentzia aldarrikatzen duenean, edo gauza horiek gerora azten dira ikusten posizionamenduak, batenak eta bertzenak. Eta nik uste dut honetan ere ikusiko dugula berdin. Dena den, iruditzen zain nahiko azpimarratzekoa, nahiz eta Espainiako diplomazia oso potentea den, mundu mailan, eta noski bere lan eginen du saltzeko kakotxen artean beren diskurtsoa, Katalunia ere azken urteetan asko landu du nazioarteko sarea, bere nazioarteko sarea ere, saltzeko diskurtsoa. Orduan, tirabira horretatik zeraterako den, nik uste dut asko egonen dela gauzak nola gertatzen dena den menpe. Batean errepresioa pasatzen bada bertze maila batzutara, erran edut ja oldarraldi fisikoak eta, violentzia fisiko egotera, ikustekoa da, baina batzuen posizioa nola alda daiteken edo aldatu edo dekantatu ez, azkenean toki batera edo. Baina hori beti nazioarteko estatuen posizionamendua gerora ikusten da, ez dugu ikusiko partidaren prebio honetan, ez? Badakigu zer gerta liteken, aipatu duzu zure iritziz, uste duzu eginen dela referenduma. Gero urriaren bitik aurrera badakigu zer gerta daiteken, ze ondoriak arditzaken honek? Hor ere, legeak, parlamentuak onartutako legeak erraten du emaitzak ezagutu eta 2 egunetara emaitza gehiengoa baiezkoa bada, independentzia deklaratuko zela. Eta gehiengoa jarri dute 140? Ez. Gehiengoa da baietzaren aldeko botu gehiago,
ezeskoak baino. Edo alderantzi, erran hau, gehiengo simplea. Bai, hori ere asko aipatu izan da, ez jarri ez izan hola atari bat, baina atari batek jartzea ere ekartzen duena da boikotarako aukera. Modu honetan ulertzen da, edo zeinek parte hartu alduela, edo ez, libre dela parte hartzeko, eta, bueno. Orduan, parlamentuko legeak erraten du, emaitzak ezagutu eta 2 egunetara baiezkoak irabazten badu, independentzia deklaratuko dutela. Eta ezezkoa irabazten badu, parlamentua deseginen dela eta hauteskunde autonomikoak deituko direla. Zentzu horretan, aurreikusia dago pausoak, ez? Eta ikusten badugu momentuz, Generalitat segitzen ari da, parlamentuan onartutakoa. Orduan, zentzu horretan pentsatzekoa da, segituko ziotela ere horri, ez? Claro, ikusi beharko da, egun hauteskunde referendum egunean ongi erranot, lasaitasunez aurrera eramaten alden, hauteskunde mailak zabaldu aldiren, ez zote dagoen boikotarik, edo joatia polizia hautestontziak hartzera, edo, bueno... Bai, pentsa ezakego horrelako gauzak gerta litezkela, ez? Bai, hautestontziak eramatean niri iruditzen zait oso argazki txarra izanen zela, gobernu espainiarrarentzat, badaude bertze 11.000 modu aldez aurretik ekiditeko jendeari sartzen hauteskunde mailetara, ezta? Orduan, ikusi beharko da egun hori bera nola joaten den, posiblea suertatzen den gutxi gora berako normaltasunez bozkatzea, ze parte hartzea dagoen, eta gero emaitza, ez? Ere bai. Orduan, horrek noski baldintzatuko ditu erreakzioak, erreakzio politikoak. Baina nolabait Generalitatek aurreikusitako ibilbidea argi da. Erreakzio politikoak, ikusiko dugu nola ematen diren, beti ere egun horren arabera. Egun hori eta lehenagokoak, ez? Falta dira 10 egun edola, baina, benetik gertatu bitarte honetan. Uste duzu azkeneko gertaerek oraindik jende gehiago gerturatuko dutela bozkatzera? Bai, da irudipen bat, baina, dut irudipena baietz. Agian, bertzenaz joanen etzena edo oso konformet zegoena, bakarrik ikustearekin nola debekatu nahi zaien bozkatzea, banoa, eta bozkatzen dut. Eta bozkatuko dut, zuri edo nahi duana. Baina ni joanen naiz hori egitera. Pentsatzen dut gerta daitekela lako zerbait. Zen, gainera ikusten dugu Kataluniako indar politiko batzuetan, pixkat hor erdian zeudenak, erdian erran dut, ez zuten erraten ezin zela egin, baina aldi berean erraten zuten paktatu behar zela, eta zeuden pixkat hor, eta azken egunetako gertakariekin, dekantatu dira, nolabait erratera, hau da, funtsean demokraziaren aldeko aldarri bat. Orduan joan behar da bozkatzera. Hori ikusita pentsatzekoa da, agian gauza hauek guztiak animatuko dutela jende gehiago bozkatzera, ez? Mehatxuak mehatxu, mehatxu asko daude baita bozkatzera joeten direnentzat. Eta mailetan egonen direnentzat, eta ikusi dugu nola ere ezarri dituzten isun karagarriak, 12.000 euro eguneko sindikaturako kideentzat, hau da, nolabait prozesu, egune horretako prozesua kontrolatu beharko zuten pertsonentzat, eta orduan, osagai hori guztiak nola nahazten diren ordura arte inkognita bat. Espainia mailan ikusten duzu alderdien artean badutela batasuna? Espainiako gobernuaren jarrerarekiko? Guztiak noski ez. Ez Kataluniakoak, ez Euskal Herriko alderdiak, badituzten posizio ezberdinak, baina zentzu horretan ez Espainia mailako alderdiak funtsean, bai. Erakusten ari dira, bakarrik Podemos, desmarkatzen ari da bereziki orain, halako intromisio judizial eta halako kontu guztiekin pixket, baina Ciudadanos argi eta garbi berekin dago, PSOEk, aipatzen ditu kontu batzuk nolabait saiatzeko ere erranez. Bide politikoa aurratu behar da, baina praktikan usten ari da gobernu egiten nahi duena, eta pentsatu behar dugu PSOE dela bigarren indarra, ez oposizioko lehen indarra. Zentzu horretan nabarmena da bere
Bueno, ez da isiltasuna, ez da isiltasuna, hitz egiten ari dira, baina, bueno, ez dira argi eta garbi posizionatzen gobernuaren aurrean, azken egunetan Podemos egiten ari diren bezala, errateko, bueno, gelditu egoera hau, eta bilatu moduak solasteko. Uste duzu iritsiko direla elkarrizketa izatera? Nik zaila ikusten dute. Momentu honetan, uste dut zati guztiak daudela enrokatuta. Agian generalitatekoek momentu batean, egonen balitz aukera zerbait paktatua egiteko, nik uste dut jarriko zirela hitz egiten, ze hori zen hasiera batetik proposatu zuten, baina Madrilen itxi zieten atea aurpegian ezagitzen bat aldiz, orduan Kataluniarentzat bai interesgarria izanen zen zerbait paktatua egitea, eta ongi egin ahal izatea eta salako egoera, salbuespen egoeran, baina PP-ko gobernuak urteetan landutako jarrerarekin eta egun hauetan guztietan hartutako posizioarekin oso zaila du buelta emateko eta ez? Uste duzu konponbidea agian akordio ekonomiko batean egon litekela? Ez dut uste, nik uste dut puntu honetara iritsita ez? Nik uste dut ez, hainbat aukera izan dituzte, Artur Masekin, aspaldi, joan zela paktu fiskal delako zearekin, ez dakizet bertze proposamenak, Puigdemonten gobernuan ere bai, eta hori ez da gauzatu. Eta halako humiliazio, zehazkinen da humiliazio bat, herri eta instituzio katalanentzat egin ostean, oso zaila, nik uste dut benetan zubiak dinamitatu dituztela neurri handi batean. Uste dut ja ez dela bakarrik kontu ekonomiko bat. Duintasun kontu bat ere sentitzen duela jende haunitzek. Alderdiek badakigu zer pentsatzen duten, Espainia mailan, baina jendeak zer uste duzu? Adibidez, Euskal Herriaren kasuan badakigu kontzientza gehiago dagoela, edo jendeak behintzat gutxienez gertuagotik segitzen duela, hau guztia. Ere Espainia mailan zaila da jakitea. Zaila da jakitea, gero, ikusten baditugu edabide nagusiek erabiltzen duten diskurtso eta dena, pentsatzekoa da, bakarrik ikusiko dutela, hori Madrildik aipatzen dena. Ikusten dugu El País, beti erdi aurrera koi bezala kokatzen zena, izaten ari den editorialak eta dena dira beldurgarriak. Beren posizionamendu eta irratietan antzekoa. Agian sare sozialetan mugitzen den jendea, izan alditu bertze informazio zarbide batzuk, eta ikusten dugu, zenbait herritan, Madrilen bertan, nola egin izan diren eztabaidak, eta baina, uste dut, hori, egun badauela estatuko hainbat herritan, baina ez da zerbait zabala. Eta, nire ustez kezkagarria dena ere, ja ez da bakarrik Kataluniako kontu nazionala edo, hori, demokraziaren kontrako erasoak eta oinarrizko eskubide zibil eta politikoien kontrakoak, eta kezkagarria da norbaitek pentsatzen badu, zer dakindik, Zamoran hori urrun tokatzen zaiela, eta ez dela beren kontu. Azkenean hori ikusten duguna da, estatuaren izaera eta estatuaren jokaera zein den, eta jokaera hori gaur egun Katalunian gertatzen ari da, baina horrek ez dukentzen, biharko egunean bertze egoera baten aurrean aldako zerbait gertatzea bertze toki batean, Orduan, hori, zaila da jakitea, hori erratea jendeak zer pentsatzen duen, beti zaila da, eta are gehiago estatuko bertzeen bat okita. Zaila da ere, hainbeste ustelkeri duen alderdi batek horrelako aldarrikapenak egitearena, horren berriz ere bere diruztaina iruzurrean harrapatu dute, eta hori da... Egia esan pixkat harrigarria da, hori da ironia, edo ez dakit nola izendatu ere ez, azkenean gertatzen da legalitatea ahotan ibiltzen duena bolo-bolo Kataluniaren inguruan bere jarrera justifikatzeko dela gobernu bat, alderdi batekoa, legalitatea urratzen ibili dena, antamenka. Baina ere ezin dugu ahantzi gobernu hori eta alderdi hori hor dagoela herritarrek gehiengoan, Espainiako gehiengoan azkenean bozkatu diotelako. Orduan, zaila da ulertzen bai.
Bai, komplikatua edo igual pentsatu, eta seguru hori dagoela, askotan dira, bozkatzen duzunean, bertze faktore batzuk daude, lokalagoak direnak, zure probintziakoak edo pertsonak, ze hautagaia dagoen zure, baina azkenean ikusten duzunean argazkia, alderdi bozkatuena, da alderdi bat ustelkeria kasu gehienak izan dituena, nik uste dut Europa mailan, azken aldian, oraindik ere, hainbat prozesu irekita dituena, eta gero, solasten duena legalitateaz, legalitatearen lehen defendatzaile izan balitz bezala, inoiz legalitatea urratu ez balu bezala. Ikusiko bakoitzak atera ditzala bere hausnarketak, honen inguruan. Mila esker Maite, oso interesgarria beti bezala, kontatu diguzuna ea zer gertatzen den, eta izanen dugu beste batean ere honetaz hitz egiteko aukera. Bai, suposatzen dut baietz. Mila esker. Mila esker zu bai. Ongi izan.